Ekologista martxan erakundekoa gara, beraz ez gara enpresa batekoa, baizik eta erakunde ekologista batena, Euskal Herrikoa, estatu mailan ere aritzen garela, eta nolabait hemen hori zabaltzea etorri gara, batez ere argitalpenak eta guk ekoiztutakoak eta besteak, nolabait ekonomia soziala eta ekologikoa azaltzen, aztertzen dituztenak eta bertako gauzak ere. Guretzako importantea da, hemen gaur antolatzen ari den azoka hau, nolabait hemen parte hartzen duten enpresa guztiak bizitza daukatela erdia edo helburu nagusiena, eta baita ere natura, eta gure ustez hori da era gizartea eta gizarte justu bat bidezkoa izateko eta ekologian edo naturarekin ere zuzena dena, zintzua.